neskatia gaztia, agure zarrakin, agure zarrakin. Ama zertarako detnik, agure zarrori, agure zarrori. Hartuta lehiotikan, jaurti behar detnik, aiene, ene lehiotikan, jaurti behar detnik, jaurti behar detnik. Neska goixilikan, aberatsadun hori, pazientziz pasa izan, urte bat edo bi, hori ezgeroztikan, biziko aizongi. Dehea buruak daramala, interesatua, ai baina nahiagonik, adin berekoa, maiene, hogin bat urteko, gazte loratua, gazte